Bizkaian mugimendu gehiago egon behar du mugimendu gehiago, bai. Abestiak esaten du, Tafaiak abesten badu, Euskal Herriak abesten duela. Eta gaur hemen, Bilbon, Bizkaiaren hiriburuan, bilbortarkerian erori gabe, esan behar dugu, Bizkaia mugitzen bada, Euskal Herria mugituko dela. Are gehiago, Bizkaia ez bada mugitzen, nekez mugituko da Euskal Herria. Eta hortarako gaude hemen, Bizkaia mugitzen hasteko. Egia da, Bizkaian ez gaude geldirik, ez gara inoiz geldirik egon. Baina mugitu behar dugu oraindik gehiago gure herrialdea. Eta mugitu behar dugu norabide egokian. Ezkerrerantz eta soberaniarantz mugitu behar dugu Bizkaia. Hemen zaudeten asko izango zarete hautagai, dagoeneko bazarete ja hautetsiak, EH Bilduren hautetsiak, eta Bizkai berri hori eraikitzen ari zarete, egunez egun, egunero. Nik gogoratzen dut, legebiltzarrean nire lehenengo bilera ofiziala. Batzorde bateko agerraldia. Gaia, Vespa velutinaren eragina. Vespa velutina, listor beltza da, ez dakinentzako, edo abispa asiatika delako famatura. Eta ni horrengoen, pentsatzen, politikan sartu nintzela, iraultza egiteko, eta horren gala legebiltzarrean listorrei buruz hitz egiten. Eta hori paradogikoa zen, eta bada, baina Santa Teresa de Jesusek esan zuen, Dios también está entre los pucheros, aldaketa, iraultza, ideia hundiak ere instituzio normen artean garatu daitezke. Eta garatu behar dira. Ez soilik instituzioetan, baina baita ere instituzioetan. Eta hori EH Bildun oso argi daukagu. Instituzioetatik eta kaletik aldaketa bultzatu behar dugu. Betik gora mugiarazi behar dugu Bizkaia ezkerrerantz eta soberaniarantz. Betik gora egin behar ditugu aldaketa horiek. Eta beti gure ipar orratza izan behar du jendearen ongizatea. Jendearen beharrak azetzea, jendeari erantzutea. Hori da, besteak beste, legebiltzarrean aurrekontuen negoziazioaren begira EH Bilduk egin duen planteamendua. Kritika, bai, kritikatu behar ditugulako eskuindarrak diren aurrekontu batzuk, eta baita ere eskuindarrak diren politika ekonomiko batzuk. Baina, era berean, alternatibak eta proposamenak mahai gainean jarri behar ditugu. Saiatu gara eta uste dut lortu egin dugula. Proposamen bideragarriak eta onuragarriak mahai gainean jarri ditugu. EH Bilduk mahai gainean jarri dituen proposamenak gauzatuz gero, urtarrilaren batetik aurrera, 50.000 pentsiodunek ikusiko lukete nola igotzen diren euren pentsioak minimoki 850 euro kobratu arte. 20.000 kalitatezko lanpostu sortuko ziren edo lagunduko zen sortzen, soldata 1.200 eurokoa minimoa izan da ere. Hori da mahai gainean jarri duguna. Eta esan behar dugu, zoritxarrez, oraindik hori lortzeko urrun gaudela. Urrun gaude, gobernua ez delako nahikoa mugitu, eta posizioak urrun daude. Zail jartzen digu gobernu honek, jarrera honekin aurrekontu hoiei argi berdea ematea, baina larriagoa dena ez dio soilik jartzen EH Bilduri. Zailago jartzen dio, pentsiodunei, langabetuei, gehien behar duen jendeari. En Euskal Herria Bildu siempre hemos tenido claro que nuestro objetivo es la transformación social y mejorar la vida de las personas en el día a día. Y con esa filosofía es con la que hemos acudido al debate presupuestario en la Cámara de Gasteiz. Las propuestas que Euskal Herria Bildu ha puesto encima de la mesa para mejorar y corregir las políticas económicas y presupuestarias podrían suponer que a partir del 1 de enero de este año 2019, a partir del 1 de enero, llegaran a ser casi 50.000 los pensionistas que recibieran un sustancial aumento en los complementos que reciben. Un aumento que dejaría la pensión mínima en este país en 850 euros, en transición hacia el escenario al que no renunciamos de 1.080. Se podrían crear 20.000 puestos de trabajo de alta calidad con un salario mínimo de 1.200 euros. Esas son las propuestas fundamentales que Euskal Herria Bildu ha puesto encima de la mesa. Y desgraciadamente tenemos que decir que a día de hoy estamos lejos de que estas propuestas sean escuchadas. El Gobierno vasco nos lo está poniendo difícil y lo que es peor, se lo está poniendo difícil a los pensionistas y a los parados para que se cumplan unos objetivos que son deseables no solo desde la óptica de nuestra formación política, sino creemos sinceramente que desde el conjunto de la sociedad. Aún hay tiempo, pero no hay mucho tiempo. Aún está a tiempo el Gobierno vasco de rectificar y asumir estas políticas beneficiosas para el conjunto de la ciudadanía. Hemen nire ondoan bea ilardia daukat.
Zoriondu egin behar dut, emandako urratzagatik. Berak, bere aurkezpenean, esan zuen ez zeukalako politikarako planik, baina politikak omen zituen planak berarekiko. Eta bera jakin izan du, baiezkoa ematen, aurrera pausua ematen. Sakrifizioa da politika ondo egitea, eta bera dudarik gabe politika ondo egitera dator. Politika instituzionala, ze politika lehen esaten genuen moduan, politika toki gehiagotan badago. Sortea opa egingo diot, sortea delako falta zaion gauza bakarra. Bauka prestutasuna eta bauka prestakuntza. Eta bauka ausardia urratsa emateko. Eukiko du bere inguruan lantalde sendo bat. Eta eukiko ditu jendearen bizitza hobetzeko proposamenak. Besteak beste gaur aurkeztuko dizkigunak. Beraz, behar duzun guztia daukazu, sortea ez dago zure esku eta horregatik sortea da deseatzen dizudana.